Arrazoi asko daude zientziaren munduan ematen den desoreka ulertzeko. Bata, zalantzarik gabe, ikesketen aukeraketa izan da. Hor, generoak eragin handia du oraindik. Zaila da neska batek zientzia ikasketak egitea, betidanik entzun badu hori mutil kontua dala, edo irakaslek eta familiak beste ikasketa batzuetara desbidaratzen badute, edo ez badute, ez badu erreferenterik, hau da, ez badu ikasten zein izan den emakume zientzilarien ekarpena historian zehar.